Entera baiz, oinatika paisan historiziaz? Se pasó da? Ontxe kontako estat. Lasai bizi nintzen oinati aldian, bazkeren jolasu txakurra artian. Jaleotan sartu nintzen olako batian, iezeiteko bidea bakarra apaiz hartzian, bai. Besten maitasunaren inbidia, neukeren aikoniok eskua sartzia. Horretarako paretik entzen kompetentzia, ukabile zabalduko dut neure bidia, bai. Drogak eta jana sobran eukitzeko, ez dago apaiz hartzia baino oberitxo. Kristoren odola eta milaka ostia, hola ez da rarua beti mozkortzia. Ez. Lanetik iezinta deskantzaieko, ez hauzinuni jarrian baino beto. Lagun isiak eta betirako, etxak bezino kabroirik imolestaieko. Bestena dena neuretzat hartzen, nire abarizia hau ez da bukatzen. El puto amo campeo eta txulo, nina gerriontako de fucking masterra, idolo. Bai. Bai, ik bota okik, betiko ire mierda igualak, tío. Se gisa. Bai, ik bota flipauta. Por culo,